so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew, my mind is at the tables in this crowded room, conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity, but it's true, and I can hide the worst from all of you. You'll never know unless you are the proud and few who suffer in the same, scream out in pain to leave and find someone new. 'Cause I've given all that I can give you. My mind is at the tables in this crowded room, conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity. Back so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew. Amabiak dira, eta orduan hasiko gara hirugarren jardunaldiarekin, esan dugu gure zientziaz eta teknologiaz berbetan 2026ko udaberriko jardunaldien hirugarren hitzaldiarekin, eta hitzaldi honetan suerte daukagu beukitzeke Ostaizka Aizpurua Kopenhageko Unibertsitateko Globe Institutukoa. Esan behar dut, datorren astean izango dela beste hitzaldi bat, eta hitzaldi hori izango da klima aldaketa, nondik gatoz noragoaz, baitik ere fakultatean egiten diren lanen aurkezpena egongo da gaur bezala sarreran, eta
aurkeztuko dut Ostaizka, zen Ostaizka Aizpurua fakultate honetan ikasitakoa da, ez bakarri fakultate honetan ikasitakoak, bere ikerketan ere bai, hasitakoa bertan, eta hemen egin zuen tesia, zoologia sailean, eta hori egin ostean, gaur egun Kopenhageko Unibertsitateko Globe Institutuko ikertzaile eta irakaslea da. Bertan, antzindari lana egiten du portaeraren hologenomikan. Arlo berritzaile honek animalien haien mikrobiotaren eta ingurumenaren arteko elkarrekintza konplexuak argitzea eta harreman horiek portaera, ekologia eta eboluzioa nola moldatzen duten ulertzea da helburua. Ikerketaren muina genoma eta metagenoma mailako ikerketa molekularrean oinarritzen bada ere, ikerketa sistema osagarriak erabiltzen ditu. Ikerketaren zati handi bat naturako dibertsitatea ezagutzean datza, animalia basatiak, zein etxekotuak ere bai. Naturako konplexiotasuna modu kontrolatuan aztertzeko ziba, esperimentazio laborategia sortu zuen berak 2018an, eta geroztik ugaztu narrastietan fobio basatiekin askotariko ikerketak zuzendu ditu bertan. Aldi berean, in vitro eredu aurreratuak erabiliz, ala nola organo chip sistemak eta organoideak ikuspegi experimental berritzaileak zuzentzen ditu ostalariaren eta mikrobiotaren arteko elkarrekintzak mikroeskalan ikertzeko eta mikrobioek eboluzio prozesuetan dituzten efektu mekanistikoak aztertzeko. Bere ikerketak ez ditu animaliek bere mikrobiota komunitatearekin nola elkar eragiten duten ulertzen laguntzen bakarrik. Ezagutza hori bizitzen ari garen ingurumen aldaketa, azkarraren garaian galdera ekologiko eta evolutiboei aurre egiteko aplikatzeko modu berrietzaileak ere erakusten ditu. Eta esan beharra dago, bera duela 12 urte ezkero Danimarkan dagoenez, bere bidea zein izan dan, fakultatetik azkenean orain Globe Institutura iritsi arte zein izan den bidea aurreko minutu batzuetan, hasierako minutu batzuetan erakutsiko dizkizue. Eskerrik asko Ostaizka, gure gonbidapena onartzeagatik eta ono etortzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fernando, eta eskerrik asko danoi gaur honea hurbildu zaten guztioi. Nire ikerketa estetako mikrobiomak animalien biologian daukan eragina ikertzean datza, eta horren implikazioak edo ondorioak animaliaren ekologian, portaeran edo baita ere evoluzioan. Horretarako ikuspegi ezberdinak erabiltzen ditugu, teknika ezberdinak ibiltzen ditugu, eta erabiltzen ditugun teknika horiek gaur apur bat orokorrean azalduko dizkizuet, ez dizkizuet zehaztasun asko emango, baina inorke galderaren bat eukiko balu gero, edo gero hitzaldia eta gero zehaztasun horiek beharko balitu lasai hurbildu nirekin hitz egitea. Beste gauza bat hasi baino lehenago, enaiz mikrobiologoa. Estetako mikrobioman lan egiten dut, baina enaiz mikrobiologoa. Eta nire ikuspuntua beti animalien biologian dago. Estetako mikrobioma honek animaliaren biologian daukan eragin hori ikertzean. Hemen ikasi nun, Fernandok esan duen bezala biologia egin nun, masterra ere bertan egin nun, eta tesia ere bertan egin nun. Tesia egin nun xagusarren ekologian, eta helburua zen ulertzean nola animali txiki hauek gaizian gauez, ilunpean, urazpian zeon arrain bat arrantzatzeko. Intsektutik bereizteko eta eiza teknika moldatzeko arrantza egiten. Eta beraz, denbora asko pasa nun mendiko lanean, eta egia esan momentu hartan esan bazidaten gaur egiten duten ikerketa egiten egongo nintzala, enuke sinistu ere egingo. Baina, hemen hau eta gaur esplikatuko izen nola iritsi nintzen hortan, baina nik uste ikerlari baten ibilbidea behin ez dela oso gutxitan izaten dela zuzena, norantza asko izaten ditula, eta gauza ezberdinek eragiten dutela ibilbide hortan, ez? Bai jakiminak, bai erronka ezberdinak, edo bidean topatzen dituzun aukerak, edo hartzen dituzun erabakiak. Eta nire kasuan bada momentu jakin bat, izugarrizko eragin eukizuna eta norantza aldaketa hau ekarrizuna. Nik tesia inun lehen esan bezala hemen, zoologia zailean, eta xagusarren ikerketan neola, nire postdoka ere
hortan jarraitzea zen helburu. Bikotekideekin batea Danimarkara ginoa zen, dana garbi geneukan, berak lantalde bat lotuta zeukan, nik beste bat, dena garbi zeon, baina bizitzan gauzak ez dira juten, beti planeatzen dituzun bezala, eta nire kasuan ere hola izan zen. Nini joan ikerlariak bere buruaz beste intzun, eta ikerketa bertan bera, taldea bertan bera gelditu zen. Eta nire egoera momentu hortan mundua erori zitzaiten, esaten zer egin dezakendik orain. Imaginatuko izan bezala ez daude jende asko xagusarren ekologia zentsoriala ikertzen dutenak, beraz ez neukan aukera hundirikan horren inguruan, eta momentu batean nire ikerketa ere planteatu nuen zer egin dezaket, ez? Eta horren arira, Kopenhageko puntako ikerlari batekin hitz egiten nahi nintzala, berak esan gustatzen zitzaion nire ikerketa lerroa, eta esan zian, eta pentsatu aldezu behin ere esteetako mikrobiomak trantsizio horretan, intsektuen eizatik arrantzara euki dezaken eragina. Eta nire kasuan, momentu hortan izan zen, zertaz aizea, niretzako ordura arte animaliak beti izan dialako entidade individu bat, entidade bat, eta ez zegoen ezer handik haratago, individua. Eta momentu hortan, hasi nintzen pentsatzen, esteetako mikrobiomak animalien biologian eukiz ezaketen eragina. Egia esan, orduan, ni esteetako mikrobiomaren inguruan ikertzen hasi nintzanean, ez zeuden lan asko eginda, batez ere animalien biologiari lotutakoak, eta, baina, irakurtzen hasi nintzanean, ideia oso erakargarria iruditu zitzaiten, oso polita, eta momentu hortan ere proiektu guztia lehen neukana bota, eta berria idatzi nun, eta aukera eukin nun Kopenhagera juteko bertako beka baten bitartez. Eta, ikerlari hori izaten zaigu herrialdez aldatu, lantaldez aldatu, zure ikerlari bezala hasteko. Eta nire kasuan ere, pausu garrantzitsu bat izan zen Kopenhagera jutea, nire bikotekideakin jo nintzen, momentu hortan 3 hilabete zeuzkan lehenengo aurrarekin, herrialde berri batera, kultura berri batera, familia eta lagunak atzean utzita, eta ikerlari batentzat beti da zaila, aldaketa horiek ematea. Nire kasuan gainera alorrez aldatzera nijoan. Niretzako hain preziatuak ziren mendiko botak etxean utzi, eta laborategiko bata jastera nijoan. Ez dizuet esango erresa izan zanik. Lehenengo urteetan pasan nun laborategiko teknika pila bat ikasten, baina aldi berean oso aberatsgarria izan zen niretzat. Ikasi nitulako momentu hortan erabiltzen naizian puntako lantalde bada, analisi molekularretan oso aurreratua, eta bertan erabiltzen naizian teknika ugari ikasteko aukera eman zian. Gainera, aurretikan neukan jakintza desberdin horrekin kombinatuta ere, izugarrizko aukerak ematen zizkian, ikerketa desberdin bat egiteko. Eta bereziki, ate pila bat iriki zizkian jakintza, alor ezberdinetako jakintzak eukitzeak, eta elkarrekin osagarriak izatea. Honekin esan nahi detena da, hasiera honekin esan nahi detena da, askotan erresa dela, beste guztiak egiten nahi dian bideo horrei jarraitzea, askotan planteatu gabe ere, hortik haratago beste ezer badaon, baina, zientzian beti esaten da, aurkikuntzarik handienak egiten diala, erosotasun hortatikan ateratzen dian pertsona horietan, arrisku txiki hori hartzen duten horietan, eta nik uste dut, nire kasuan ez hori zientzian pertsonalki ere oso aberatsgarria izan dela, momentu hortan agian ez oso konstienteki, baina hartu nun erabaki hori hartzea. Eta zueko hain gaztia zeatela aprobetxatuz, animatu nahi zaituzet, behintzat, ez badituzu erabaki hauek, behintzat 2 aldiz pentsatzekoak, erabaki hauek etortze zaizkizuenean, ez ezan aurretik pentsatu, eta behintzat kontuan hartu. Nire ikerketa ibilbidea, Fernandok esan zianean, zure ikerketa ibilbidean inguruan ikusten nun, pentsatzen hasi nintzanean, egia esan ordura arte ere pentsatu gabe neukan asko nire ikerketa ibilbidearen inguruan, eta nik uste dut gertaera horrek asko baldintzatu duela nire ikerketa. Asko gustatzen zait
alor ezberdinetako kontzeptua, jakintzak, kombinatzea, baita ere teknologia, eta daukat hori gogo hori beti beste alorretan dauden jakintza edo teknologia batez nire alorrera ekartzekoa. Eta horrei pentsa egin nintzala, ikusten ditun zenbat teknika ezberdin eta ibili izan ditudan nire ikerketan, baina gero hain nintzen, ea bazegoen puntu komun bat nire ikerketan mantendu duana. Nire ama ez litzake harro egongo, hau esateagatik, baina gorotzak izan dira. Gorotzak izan dira niretzako ikerketan beti nirekin etorri dianak. Izan ere, gorotzak ez dialako hondakin hutsak, eta zientzierako oso erraminta boteretsuak dialako. Ematen digute izugarrizko informazioa animaliaren biologiaren inguruan. Bai izan daiteke osasuna, ekologia, portaera edota evoluzioaren inguruan. Eta gorotzekin lan nola egiten dugun ulertzeko apur bat, imaginatu zuen etxea iritsi zatela, pixukideak eukidula afari bat bere lagunekin, eta beti bezala utzi dula bere plater eta janari arrasto guztiak mahai gainean, ez? Arrasto horiek begiratuz, seguruenik jakin dezakezu gutxi gora bera ze afaldu duten. Gorotzak horrela erabiltzen ditugu. Arrasto horiek aztertzen ditugu ulertzeko animaliaren biologiarekiko informazio gehiago izateko. Nire kasuan, esan dizuet leheno, xagusarrekin hasi nintzala ikerketa egiten, eta xagusarren ikerketan gorotzak begibiztaz aztertzen hasi nintzen, arrasto horiek begiratzen, eta nire kasuan hala ere analizi nahiko erresa zan arrain arrastoak eta intsektu arrastoak bereiztea. Eta helburua zen, arraina jaten zuten populazioak edo koloniak identifikatzea. Baina gorotz hauek izan daitezke baita ere DNA iturri oso potente bat. Eta erabili daiteke bertatik DNA-aren bitartez informazio gehiago lortzeko. Nire kasuan batez ere Kopenhagera joan nintzanean, leheno esan dizuedan bezala, hasi nintzen analisi molekular hauek erabiltzen. Eta analisi molekular mota ezberdin pila bat daude, baina ohikoenetako bat edo erabilienetako bat da barkodearen metodoa. Teknologia edo metodo hau erabiltzen da zure DNA-atikan, isolatu duzun DNA-atikan barkode horiek identifikatzen saiatzen zea. Laborategian isolatzen dituzu, sekuentziatzen dituzu, eta gero badaude datubase publiko batzuk, zure barkode hori bertan sartu, eta esaten dizutena ze organismo daukasun bertan. Ni hasi nintzen xagusarren dietarekin, ikerketa metodo hau erabiltzen, eta ematen dizuna da azkenian izugarrizko zehaztasuna dietaren inguruan. Gauza bada, arrain arrasto bat, intsektu baten arrastotikan bereiztea, eta bestea da, intsektu baten hanka bat, ze familia edo ze espezieri dagokion identifikatzea. Eta, beraz, DNA erabilita zehaztasun maila hori lortu dezakezu. Jakin dezakezu, ze batzutan familia mailan edo batzutan espezie mailarainoko dibertsitatea daukasuna. Xagusarren kasuan, batez ere, izugarrizko garrantzia izan du teknologia honek, ikerketan konturatu gehalako xagusarrek izurrite asko jaten dituztela, izurriteak diren artropodo asko jate dituztela. Eta orduan garrantzia handia eman zaio xagusarrek kontrol biologiko bezala izan dezaketen garrantziaren inguruan. Eta lan asko egin dira, hemen ere badaude hortan ibili dianak. Eta gorotzak lehen aipatu izet, gorotzak DNA iturri garrantzitsua diala eta dietarako erabili daitezkela, baina DNA honetatik ere animalia beraren informazioaren lortu dezakegu. Ze animaliaren gorotza da. Eta hortaz gain, bertako mikroorganismoak, bai bakterioak, virusak, arkeoak, eta egia da gizakiak, bakterioak, virusak entzute ditun bakoitzean urduri jartzen dela, ez? Beti infekzioekin eta gaixotasunekin erlazionatu izan ditula, baina gaur egun badakigu bakterio guztiak ez direla txarrak. Are gehiago, gizakiak eta animaliak orokorrean mikroorganismo horiek behar dituztela beraien sistema immunea ondo garatzeko. Ikusi da hainbat ikerketek erakutsi dute umeak direnean mikrobiko kontaktu hori apurtzen danean
oso ondo garbitzen ditugunean, toallitekin eta dana esteril mantentzen ditugunean, arazo asko sortzen diala, batez ere azaleko arazoak, asmak, alergiak, eta horrek erakutsi diguna da, azkenean oso garrantzitsua dela txikitatik mikrobioekiko kontaktu hori mantentzea. Gero badaude baita ere ikusi ditut poster batzuk garapenaren, mikroorganismoen garapenaren inguruan gehiago jakin nahi badezue. Baina gaur egun badakigu esteetako mikrobioma mikrobioz inguratuta gaudela. Kanpotik, barrutik, dana mikrobioak diala, baina mikrobio horiek ez daudela zoriz banatuta gorputzean. Hau da, mikrobio komunidade jakin batzuk dauzkagu gorputzeko zati ezberdinetan. Eta funtzio jakin batzuk betetzen dituzte gorputzeko atal horietan. Nire kasuan, ikerketa batez ere, azaleko mikrobioekin ikerketa batzuk egin ditudan arren, batez ere esteetako mikrobioman lan egiten dut, eta batez ere bakterioekin egiten dut, esteetako bakterioekin. Eta ikusi duguna da, badakigu esteetako mikrobio hauek animaliaren biologian edo aspektu ezberdinetan eragina handia daukatela. Bai, imaginatuko duzuen bezala, elikagaien digestioan, baina baita ere toksikoenean edo eta botiken degradazioan, eta baita ere fisiologian parte hartzen duten beste prozesuetan baita ere termorregulazioan, bada ikerketa oso polit bat ere hartzen hibernazio prozesuan mikrobiomen azterketa egiten dutenak, eta baita ere portaeran. Eta nola liteke portaeran eragitea? Esteetako mikrobiomak efektu lokal hori eukitzeaz gain, gorputzeko beste ataletan ere eragin dezakelako. Eta horrela, badakigu bai birikak, bai giltzurrunean eta baita ere gibelean eragiten duela, baina badakigu baita ere eta ikerketa asko eginda garunaren eraginean. Izan ere, esteetako mikrobiomak garunaren garapenan eta funtzionamentuan eragin dezake. Eta horrek ekarri duna da, azken finean izugarrizko gorakada ikerketa esteetako mikrobiomaren ikerketan. Gaur egun badakizue, gero eta arazo gizakian buruko arazoak gero eta ohikoagoak direla, eta beste gaixotasunekin tratamentu asko ditugun bezala buruko arazoekin oraindikan tratamentuetan oso atzean gabiltza. Eta beraz, esteetako mikrobioma proposatu da tratamentu potentzial garrantzitsu bezala, eta horrek ekarri duna da ikerketa aldetikan izugarrizko gorakada ikerketan. Ikerketa hauek guztiek ekarri dutena da baita ere, orain dela urte batzuk arte genekien jakintza o gabezia hori handitzea. Eta gaur egun badakigu ia, nuke esango guztiz, baina oso ondo karakterizatuta dago gizakiaren esteetako mikrobioma. Datu baseetan milaka bakterio eta beste mikroorganismo, baina batez ere bakterioekin osatua. Zer gertatzen da? Datu base guzti hauek batez ere informazio gizakiaren eta laborategiko individuen o animalien informazioekin sortu diala. Eta beraz, horrek ekartzen duna da alborapen bat beste animalia guztietan. Eta oso gutxi dakigu, naturako beste animalietan esteetako mikrobioma nolakoa den, eta ze garrantzia daukan beraien biologian. Beraz, gure lehenengo helburutako bat izan da gabezia hori edo jakintza hori handitzea. Jakin nahi genuna zen, deskribatu naturako animalien esteetako mikrobioma. Gertatzen dena da, analisi molekularretan ibiltzen bazeate, analisi molekularrak erabiltzen dituzunean, laborategi ezberdinek eta erabiltzen dituzte teknika ezberdinak, pertsona ezberdinek, alborapen tekniko ugari sartzen dituzte emaitzetan. Eta beraz, konparagarritasuna talde ezberdinek sortutako informazio hori erabiltzea eta konparagarri egitea batzutan zaila da, oso zaila izaten da. Batez ere, aspektu tekniko hori biologikotik bereizteko. Hori dela eta Antxonek martxan jarri zuen Earth Hologenome iniziatiba, helburua da animalien esteetako mikrobioma karakterizatzea, baina modu koordinatu eta estandarizatu batean. Denok berdin.
Eta nik batez ere iniziatiba honetan datuen analisian nabil. Gaur egun 285 partaide baino gehiago gea iniziatiba honetan, eta helburua da denok partaide guztiek modu berdinean datuak jasotzea. Horretarako, Kopenhagetik kit bat bidaltzen zaie, gidalerroekin eta beharrezko material guztiarekin. Eta partaideek laginak jasotzen dituzte. Eta berriro bidaltzen dizkigute Kopenhagera laginak. Eta bertan analizatu egiten ditugu. Analizi hau, lehen aipatu dizuet, metabarkodina edo barkodearen analizia, oso ohikoa da esteetako mikrobiomaren ikerketan. Eta posterretan ikusi ditut, hainbatek teknika hau erabiltzen dutela mikrobioma karakterizatzeko. Teknika hau, lehen aipatu dizuet, intsektuaren kasuan, barkode hau identifikatzen badegu, badakigu ze espezieri dagokion. Eta hori, emaitza bada, ez? Bakterioetan daukagun arazoetako bat da, bakterioaren taksonomia ezartzen degunean, bakterioen taksonomia horri lotua hainbat handui egon daitezkela. Handui horiek funtzio desberdinak eduki ditzazkete, gaitasun funtzional desberdinak. Eta horrek asko komplikatzen du ikerketa. Eta batez ere ikerketa komplikatzen du zure datu basea erabiltzen ari zean datu base hori alboratua baldin bada. Batez ere gizakietan eta animalietan, laborategiko animalietan sortua dena. Beraz, arazo tekniko hau superatzeko edo erabili deun teknika, ezagite euskeraz nola esaten den, genome resolve metagenomics erabili dugu, eta azkenian helburua da bakterioen genomak eraikitzea. Ja ez gea hitz egiten barkodeaz, bakterioen genometaz hitz egiten ari da. Eta kasu honetan, lehen aipatu dizuen nola laborategian egiten ditugun barkode horiek identifikatu, isolatu, gero sekuentziatzeko. Kasu honetan, DNA guztia sekuentziatzen dugu. Lehen aipatu dizuen bai dieta, bai animalia, bai mikroorganismoak. Eta bertatikan gero isolatzen ditugu bakterioen genoma. Hortarako, ez naiz hartuko prozesua nola egiten den, baina azken finean egiten dituguna da sekuentzia horiek taldekatu bakterioetan. Eta beraz badakigu bakterio ezberdinek dituzten sekuentziak zein dian. Eta horrekin lortzen duguna da azkenean bakterioen genomak eraikitzea. Bakterioen genomak dauzkagunean, lehen aipatu bezala taksonomia ezarri dezakegu, referentzia datuak erabiliz, baina honek daukan abantaila garrantzitsuenetako bat da funtzioak ezarri ditzazkegula. Eta beraz, hitz egin beharrean bakterio bat gehiago populazio hontan edo espezie hontan bakterio bat gehiago izatea edo beste bat gehiago izatea, eta lehen esan dizudan bezala animaliaren ikuspuntutik interesatuta nagoenez, hitz egiten duguna da azkenian landarezuntzak degradatzeko bakterio hauek eduki ditzaketen funtzioez, edo lipidoak, edo azukreak, edo eta vitaminak sortzekoak. Eta honek informazio askoz gehiago ematen digu mikroorganismo edo komunitate honek animaliaren biologian izan dezakeen garrantzi hori ulertzeko. Iniziatiba honetan 11.700 lagin baino gehiago jaso ditugu. Dagoeneko horietatik 3.000 baino gehiago sekuentziatu ditugu, 167 espezierenak. Eta 74.000 baino, 872 bakterio genoma eraiki ditugu. Genoma hauek, datu basean, aurretik ditugun datu base horietan begiratu ditugunean, konturatu gea, 180 baino gehiagotan, ez gehala gai espeziea jartzeko bakterio hauek. Ez handuia, espeziea jartzeko gai ez garela. Honek esan nahi du, hemen dauzkagun bakterio askok zientzian oraindik ezagunak ez diala. Aigeala deskubritzen ingurunean, izugarrizko dibertsidadea daukagula hor, oraindik ezagutzen ez duguna, eta horrek ere etorkizunean izugarrizko potentziala eduki dezake. Teknika hau erabilita, ornodun askoren mikrobioma ikertzen ari gea, eta horretaz gain ulertu nahian gabiltza ea esteetako mikrobiomak animaliak ingurunera moldatzeko
izan dezaketen garrantzia. Eta adibide batzuk aipatuko dizkizuet orain arte egin dugunan inguruan. Hau da, katuekin egindako ikerketa bat, 5-6 herrialde ezberdinetan lagina jaso genitun, etxeko eta kaleko katuenak. Eta animali hauen mikrobioma karakterizatu genunean ikusi genuen inguruneak izugarrizko eragina zeukala mikrobioman. Eso está? Bai. Bai. Ui, baina altu egia. Baina, bueno, ikusi genuna zen inguruneak izugarrizko eragina zeukala animalien mikrobioma ezartzerako orduan. Ikusi genuna zen, bazeudela hala ere, bakterio batzuk, katu basatiei lotuak, eta beste batzuk ohikoagoak zianak, eta beste batzuk etxekoenak. Baina gutxi gora bera antzeko kopuruan genitun. Gaitasun funtzionala analizatu genunean ikusten genuna zen, basatietan edo kaleko katuetan bakterio hauen funtzioak askoz gehiago zirela etxekotuetan baino. Eta patroi hau hainbat espezie ezberdinetan ikusi dugu. Batez ere ikusi duguna da ekoizpeneko animalietan, txakurretan eta baita katuetan lehen esan dizuedan bezala. Eta gure ondorioa da azkenean animali hauek ekoizpeneko eta etxeko animaliak oso ingurune konstantean bizi dira. Ez zaie asko aldatzen. Eta gero fisiologikoki azkenean ematen zaien jana ere oso optimizatua dago. Da, gorputzean sartu bezain azkar xurgatzeko bezala. Beraz, bakterioi ez zaie ezer geratzen. Eta seguruenik, ingurune konstante horretan bakterioen funtzio hori txikitu egiten da. Besteetan, ingurune aldakorretara, naturako ingurune aldakorretara moldatuta dauden animaliek berriz, esteetako funtzio gehiago dituzte. Baina funtzio hauek ez dira zorizkoak. Aztertu ditugunean ze funtzio dian benetan agertzen dianak animali hauetan, ikusten duguna da ingurunera moldatzen lagundu dezaketen funtzioak izan daitezkela. Eta adibide bat bezala hemen Groenlandiako txakurrekin egindako ikerketa bat, trineo txakurrak, badaude trineo txakur batzuk ingurunean etxera behin ere sartzen ez dianak eta beste batzuk etxekoak, eta ikusten zana zen azkenian funtzioak lehenoko patroi bera ikuste genula ingurune aldakor batean bizi diren animaliek estetako mikrobioma funtzio gehiago dituztela, eta gainera ikusten genitun funtzio horietan azalpen biologiko bat izan zezaketela. Batez ere animali hauek haragi gordina eta izetikan etortzen zaien haragi hori jaten dutelako. Eta beraz, aminoazidoen degradazioan eta lipidoen degradazioan zeuden funtzioak topatzen genitun. Beste galderetako bat izan da, ea esteetako mikrobiomak animalien portaeran eraginik daukan. Ikerketa ugari daude, laborategiko animalietan eginda esteetako mikrobiomak garunean eragina daukala. Gauza da, oso desberdina dela naturan dagoen konplexutasuna eta naturan topatzen dugun modeloa esango nuke, eredua laborategiekin konparatzen dugunean. Eta ikusi, orain arte oso lan gutxi egin dira gai dianak isolatzeko eraginik badagoen, loturarik badagoen portaerarekin. Gure kasuan ikusi genuen oldarkorrak ziren katuak eta hotzanak zirenak bereizten genitunean esteetako mikrobioman patroi batzuk ikusten ziala eta bazeudela funtzioak lotuta zeudenak animalia oldarkorretara. Orain honen inguruan apur bat gehiago sakondu nahi dugu eta aigea etxekotze prozesuan esteetako mikrobiomak izan dezaken eragina aztertzen. Azkenean nahi duguna da ikusia, naturako hamsterrak nola bihurtu dian etxeko gaur egun ditugun hamsterretara, eta prozesu hortan esteetako mikrobiomak animali hauen portaeran eraginik izan du. Analisi genetikak baino lehenago. Azken urteetan egin deun ikerketa guztiak izugarrizko ikuspegi orokorra eman digu animalien
animalien mikrobiomaren inguruan eta izan dezaketen eragina animaliaren biologian. Gauza da, ulertu nahi duguna da, guk pentsatu genunaz azkenian ingurune batera moldatzeko mikrobiomak eragina balin badauka, agian animali hauek benetan ez badaude ondo moldatut, beraien mikrobioma ez badago ondo moldatuta naturara, arazoak izan ditzakete. Eta hortarako eredu edo sistema egoki bat aztertzeko da birtzartze programak. Azkenian gaur egun biodibertsitatean daukagun arazo eta animalien kontserbazioan daukagun arazoa dela eta animali asko astegietan eta gatibutzan hasten ditugu eta gero naturan askatu. Badakigu gatibutzan hasten dian animali horiek esteetako mikrobioma desberdina daukatela. Ez dakiguna da zer eragin daukan horrek animaliarengan. Eta aukera auki genuen erbien birtzartze programan parte hartzeko, hau da Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan daukan programa bat, erbiak astegian hasten dituzte eta gero naturan askatzen dituzte. Hainbat pausu ditu prozesu honek eta horietako bat da belarra sartzen diote, askatu baino 10 bat egun lehenago. Zer gertatzen da? Erbi hauek naturan askatzeakoan arazoak esteetako dituztela. Diarrea izaten dute eta animaliei kostatu egiten zaie naturara moldatzea. Iruditu zitzaigun sistema polita izan zitekeela esteetako mikrobiomak zeukan eragin hori ikertzeko. Ea ze gertatzen zen mikrobiomarekin prozesu honetan. Eta orduan egin genuna zen azkenian naturako erbien esteetako mikrobioma ikertu, astegikoekin konparatu eta astegikoak ere belarra sartu aurretik eta belarra sartu ondoren. Garbi ikusi genuen, esteetako mikrobioma astegikoena eta naturakoena oso desberdina zela. Baina bazegoen bakterio jakin bat, batez ere genero filum batekoa, espiroketoena, eta espiroketo hauek literaturan landare zuntzetan aberatsadean dietak dituzten animalietan eta gizakia barne ikusi izan da. Eta proposatu izan da zuntzen landare konplexuen degradazioan eragina izan dezakela. Baina gure kasuan taxonomia zaratago funtzioak ditugu. Eta orduan pentsatu nuen funtzio horiek analizatzea. Ikuste genuna zen, bai astegiko eta bai naturako erbiek funtzio desberdinak zituztela. Bai xenobiotikoen degradazioan, baita ere aminoazidoen biosintesian, baina gure interesetako bat izan zen azukren degradazioan. Ikusten genulako, bazegoela naturako erbietan, xilosaren degradazioa baimentzen zituen bakterio batzuk. Xilosa oso ohikoa da, hemizelulosaren parte da, eta beraz, ematen diguna da ulertzera edo pentsatzera agian, astegietan diren animali hauek badutela gabezia bat landare zuntz konplexuak degradatzeko eta beraz zailtasunak izan ditzaketela naturara askatzen ditugun momentuan. Izan ere, belarra sartu aurretik eta belarra sartu ondoren ere funtzioietan ez genulako alderik ikusten. Eta horren arrazoi nagusiena seguru da erbi hauek ez dutelako belarra soilik jaten, belar lehorra. Naturan daudenean askoz dieta konplexuagoa daukate eta belar hori ez da nahikoa konplexutasun hori irudikatzeko. Baina noski, orain arte aipatu dizkizudan ikerketa guztiak korrelazio ikerketak dira. Hau da, ez dute zertan esan nahi mikrobioma hori animalian eragiten ari danik. Eta hori egiteko ikerketa estiloa edo ikerketa modua aldatu egin behar da. Kausalitatera iristeko. Mikrobiomaren ikerketan oso ohikoa da esteetako mikrobioma transplantatzea. Adibidez, ikerketa honetan ikusi zuten gizaki gizenen mikrobioma hartu, xaguetan sartu eta xagua gizen bihurtzen zala. Baina ez zala gauza bera gertatzen, argalen mikrobioma transplantatzen zanean, eta horrek eramantzun ulertzera nola esteetako mikrobiomak obesidadean eta gizentasunean eragina izan dezaken. Beraz, gure plana zen, gure animaliak hartu, eta laborategira eramatea gure ikerketa egitea. Imaginatuko duzuen bezala, erantzuna, edozein laborategita, edozein unibertsitateko, edozein institutuko laborategira eta junginean, zentzutun.
hemen naturako animalirik ez da sartzen. Azkenean lan handia egiten dute animali hauek modu kontrolatu batean patogen hori gabe eukitzeko, orain zuek etorri, eta guri naturako patogeno guztiak ekartzeko. Bueno, orduan, zan genuen, ez badigute uzten, guk eraikiko dugu. Eta estitegi bat, laborategi bihurtu genuen. Eta lortu genituen behartzean baimen guztiak ez direla gutxi ikerketa egiteko. Eta batez ere naturako animaliekin ikerketa egiteko. Orain, beraz, aukera daukagu naturatik animaliak harrapatu eta laborategira eramateko. Eta laborategian oso modu kontrolatuan animali hauek izateko. Eta ondoren manipulatu dezakegu mikrobioma, eta noski fisiologian eragina izan dezaketen edo portaeran eragina izan dezaketen ikertzeko test ezberdinak egite ditugu. Garaziren tesian berak egin zuen ikerketa aipatuko dizuet, idea bat ikutzeko nola egin genuen, eta berak egin zituzena zen bi populazio, zugandilen bi populazio bat hotzera adaptatua zegoena eta bestia berora, eta egin zuena zen beroetako mikrobioma hartu, animalien mikrobioma hartu, eta hotzetara adaptatuta zegoen animalietan sartu. Eta gero temperatura igo, ingurunekoa. Eta ikusia animalia hobeto moldatzen zen ingurune horretara. Orduan, ikusi genuna zen, hotzeko populazioen mikrobioma trasplantea ostean beroetara hurbiltzen zala, eta gero egin genuna zen, respirometriaren bitartez, oxigeno kontsumoa kontrolatuz jarduera metaboliko hori aztertu. Eta ikusi nola animali hauek erakusten zituzten zantzu batzuk askoz hobeto moldatzen ziala ingurune temperatura altueratara. Noski, ikerketa hauek, estetako mikrobioma hitz egiten ari geanean, komunidade batetaz hitz egiten ari gea, komunidade oso konplexu bat dana, eta estetako mikrobiomaren ikerketak zailtasun handiak dauzka. Eta batez ere, zailtasun handia dauzka isolatzeko bakterioen eta animaliaren arteko lotura jakinak egiteko. Eta orain arteko ikerketaren osagarri bezala, Fernandok esan duen bezala, in vitro modeloak erabiltzen hasi gea. Modelo hauek, gatona txip bezala ezaguna dian sistema mikrofluidikoak dira, sistema hauek azkenian txip huts batzuk dira, guri iriste zaizkigunak, bi ganbara dituzte eta mintz batez bereizita daude, eta hor gure zelula jartzen ditugu, esteetako zelulak. Eta horrek ahalbidetzen diguna da, gero edozein bakterio edo metabolito gure interesekoak bertara sartzea, eta gero mikroskopia erabiliz edo analisi molekularrak eginez, interakzio horiek modu isolatuago batean ikertzea. Eta izugarrizko zehaztasuna ematen digute, komunidade konplexu horietatik ontara, in vitro modeloetara pasatzen geanean. Sistema, hau da txipa, baina txipa hau sistemara konektatzen danean, fluxu bat azten da barrutik, eta gero esteetako mugimendu peristaltikoak imitatzen ditun indar mekaniko bat ezartzen zaie. Eta horrek egiten duena da, zelula geruza bakarrean egotetikan, biloen eraketa bat egitera. Eta horrek du, azkenien guretzako modelo askoz egokiagoak estea hobeto irudikatzen duten modeloak sortzea. Teknologia hau erabiltzerako orduan, jendeak batez ere zelula lerro jakin batzuk erabiliz egin izan da ikerketa hau, komertzialki erosi daitezke eta errex egin daiteke, baina azken finean beraien errepresentagarritasuna txikia da, azkenean gizakian daukagun aldakortasunarekin konparatuta. Eta beraz, orain hasi diana dira, azkenean hasi beharrian zuzenean zelula lerro hauetatik lan egiten, hartu esteetatikan lagin bat, laborategian zelula hauek hasi eta gero txipean jartza. Hau da, nik hemen zuetako bakoitzari lagin bat hartu eta zuetako bakoitzaren txip bat sortu ahalko nuke. Eta ondoren ikusi bakterioek zuen artean ze desberdintasun daukazuen bakterioaren erantzunean. Honek ahalbidetzen duna da, azkenien lan pertsonalizatuak edo medikuntza pertsonalizatuagoa egitea.
Eta oain arte ez bazaizu argi gelditu, ez dut gizakiarekin lan egiten. Gainontzeko ornodun guztietan interesatua nau, baina ez gizakian. Baina iruditu zitzaiden teknologia oso polita edo oso erabilgarria izan zitekela beste animalien fisiologia edo esteetako interakzio horiek aztertzeko. Eta nire Kopenhagen bada, Danimarkan bada beka bat ideia zoroentzako. Azkenean, pentsa da ez dute espero, emaitza askorik ematea, baina iruditzen zaie azkenean lortzen badezu, zure alorrean aldaketa handi bat eragin dezakezula. Eta sortez, beka hori lortu nun, eta ideia hau lantzen gabiltza. Azkenean, animali izan beharrian gizakiaren esteetako lagina, animali ezberdinen lagina erabiliz. Eta horrek eman dezaken abantaila da, laborategian eukiditzazkegula espezie ezberdinen modeloak, laborategi berdinean eta momentu berdinean. Eta esperimentatu dezakegula, ikertu ditzazkegula gauza ezberdinak. Horrekoz, ehun bilketan gabiltza, hainbat animaliren ehunak jaso ditugu. Ardia falta zait, ardia ere bai. Eta gero zelulak laborategian hasten ditugu. Behin zelulak laborategian prest dauzkagunean, kopuru nahikoan, txipak sortzen ditugu. Hau oiloen txipa izango litzateke. Baina gure helburua da animali ezberdinen txipak sortzea, eta gero laborategian ikustea nola erantzuten desberdintasunak beraien erantzunean. Eta adibide moduan edo, azken binean norbaitek ideia honen inguruan gehiago jakin nahiko balu, iritzi artikulu bat publikatu genuen eta bertan adibide gehiago ematen ditugu, baina azkenean izango litzateke aukera eukitzea txip hauek animalia ezberdinetan sortzea eta adibidez bakterio berdinari nola erantzuten dioten aztertzea. Oso gutxi dakigu, badakigu animalia ezberdinek, espezie ezberdinek mikroorganismo ezberdin badutela. Gero, individuen artean ere desberdintasunak daude. Baina badakigu patroiak badaudela, animalia ezberdinen artean mikrobioma ezberdina izatea. Horrek esan nahi du gorputza eragin bat daukala mikrobio horien aukeraketan. Baina ez dakigu nola gertatzen den hori animalia ezberdinetan. Beraz, modelo hauek eman dezakete aukera, horrelako ikerketak egiten hasteko. Eta horietako ikerketa interesgarri bat izan daiteke patogenoen ezagutza. Adibidez, zaien kasuan, zaiak sarraski jaleak dira, eta sarraski hori jateko badute estetako mikrobioma berezi bat laguntzen dietena sarraski hori jaten. Baina gainontzeko espezie guztientzat bakterio horiek patogenoak dira. Orduan, ikustea, ea nola dan posible animali batzuk beraien estetako mikrobiomaren parte garrantzitsu bat bezala eskuratzea, beste gainerantzeko animalia guztietan patogenoak dian. Eta baita ere, prozesu antzekoak dieta aldaketari lotutak, badakigulako animalia badaudela animalietan lerro batzuk oso denbora gutxian dietaren dibertsifikazioa handia izan dutenak, eta beste batzuk iaia konstante mantendu dutenak. Eta horrelako ikerketak estetako mikrobiomaren eta individuen arteko edo espezien arteko interakzio horiek ikertzeko oso garrantzitsuak izan daitezke. Eta honekin bukatuko dut, esan bakarrik, espero dutela ikuspegi orokor bat eduki duzuela egiten duen ikerketana, saiatzen gabiltzala gero eta gehiago jakitea naturako animalien mikrobiomaren inguruan, hortan jarraitzea espero dugula, eta espero dugu baita ere etorkizunean lortzen dugun informazio hori benetan animalien kontserbazioen edo animalien onurarako erabili ahalko dugula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ostaizka eman duzun izaldi zoragarri honengatik, eta horren ikuste zuen denbora dela, galderak egitekoa, eta hitza zuena da. Aber, mesedez, beso altxa eta galderak egiten.
Bueno, ni hasiko naiz, justu honetan ez naizena aditua, baina ikusten ari naiz, ulertzen ari naiz, esaten ari zarela, mikrobioma hori oso moldagarria izan daitekela. Harrituta gelditu naiz, mikrobioma ateratzen duzula animali batetik, gero beste batean sartu egiten duzula, bueno, ez beti, baina justu egokitu egiten dela. Ikusi dut ere bai, egoera batetik pasa beste egoera batera joan, eta oso harin aldatu daitekeela, ez? Eta horrek harritu egiten hau. Claro, gero esan duzu ere bai, patogenoen kasuan, saioen kasuan, alderantziz gertatzen dela, zen hori oso egonkorra da. Eta besteentzako, hau da, ona da saioentzako, baina guretzako, edo besteentzako erabat patogenoa da. Ordanik hor galdu egiten naiz, hau da, moldagarritasuna handia dago, baina besteetan moldagarritasuna eza dago, ez? Hori, eta karo, esaten duzu gainera, gaur egun ezagutzen dugun bakterio kopurua, azkenean mikrobio dena, oso urria dela, ez? Oso urria dela. Orduan, pixka bat zalantzak eta kezka sortzen zaizkit hor. Oso galdera ona. Eta erantzuna hortan gabiltza, esango nuke. Ulertu nahian, komunidade hauek animalietan nola estrukturatzen dian eta zenbaterainoko desberdintasuna daukaten. Badakiguna da, normalean animaliak, edo, bueno, batez ere gizakien ikerketan ikusi dana da, animali jaiotzean esteetako mikrobioma garatzen joaten dela. Hasieran ez daukagu mikrobiomarik eta ingurunetik datorrela mikrobioma hori. Eta mikrobioma hori garatzen joaten dela denborarekin, konplexutasun bat lortu arte. Bain, heldua garenean edo apur bat lehenago ja, esaten da establea dela, esteetako mikrobioma hori. Ez du esan nahi konstantea denik. Dinamikoa da. Beraz, badaude inguruneak eragin egiten du komunidade horretan. Oraindik ez dakigu garbi, baino ikerketa batean ikusi duguna da, baita ere badagoela, deitzen da korea edo dana, mikrobioma bat, animaliaren parte leku ezberdinetako, espezie beraren leku ezberdinetan analizatu dezakeguna, topatu dezakeguna. Eta badaudela gero beste mikrobio batzuk, mikroorganismo batzuk, ingurune hortan soilik topatzen dianak. Orduan, alde batetik badago mikroorganismo komunidade bat animaliari oso zuzenean lotua dagoena, baina gero badago beste komunidade bat aldakorragoa dena, ingurunearekiko dependenteagoa dena, eta gure kasuan arrabioekin gainera lan egin dugun batean ikusi duguna da, aldakorra den mikroorganismo komunidade horrek eman dezakeela ingurune berri batera moldatzeko gaitasuna. Beraz, badago komunidade kore hori mantenduz, baina beste mikrobioen komunidade hori aldatuz, ingurunean dauden berezitasun horietara moldatu ahal izateko. Eta beraz, askotan ere, orain diskusio edo eztabaida asko dago, esteetako mikrobioma ere orain arte hain konplexua dan komunidade bat bakar bezala konsideratu delako, ez? Eta benetan, agian behar da mikrobiomaren karakterizazio zehatzago bat, eta ikusi gauzak nola gertatzen dian komunitate barruan. Kontuan eduki behar dugu, askotan genetikarekin lan egiten dugunean, DNA-arekin lan egiten dugunean, gauza konstante bada, gero genearen espresio aldatu daiteke. Baina, kasu honetan, pertsona baten genoma askoz estableagoa da mikrobioma baino, ez? Komunidade bat eta hitz egiten nahi geha, eta gaina komunidade bat bizirik dagoena. Eta denbora guztian elkarrekiten ari dena ingurunearekin, beste bakterioekin, eta animalia berarekin. Orduan, lan asko dago gain egiteko, ulertzeko benetan komunidade hori nola eraikitzen den, eta zenbaterainoko flexibilidadea daukan komunidade hori. Eskerrik asko. Beste galderarik? Bai. Kaixo ez daizka, eskerrik asko zure azalpenagatik, asko gustatu zait. Nik galdera bat daukat, batez ere, erbien kasua komentatu duzunean, oso deigarria egin zait, oso ondo identifikatuta dituzuela, zeintzuk diren erbi basati eta etxean ezitako erbien artean eta haien mikrobiotan artean, eta zelan horrek gero dieta naturalago edo belar freskoa osatutako dieta batera aldatzen dituzunean zer eragin dituen. Eta niri horri deia bat sortu zait, eta izan da suplementazioa.
zuk badago ez dakit aukera bat egongo litzateken edo ez dakit ze kasutan, igual erbien kasutan ez, hemendik heldu halko ginateken igual suplementu espezifikoak sortzera olako repoblazio prozesuetan kontutan izateko. Eta hola askatzen diren animalien adaptazio eta biziraupen hori hobetu ahal izateko. Galdera, benetan komentario oso ona da, eta lan asko egiten ari da benetan prozesu horiek egiteko. Baina azken finean da gizakiaren osasunean gertatzen dana. Zenbat probiotiko dauzkagu merkatuan, zenbat prebiotiko, zenbat. Hori baina gertatzen dana da azkenian horrek daukan arazoa da ez dakigula atzetik zer datorren, ez? Gure helburua da informazio ere handitzea eta gero zuk aipatu duzun bezala saiatzea identifikatzen ditugun komunitate horiek edo handitzen. Guk hemen ikusi genuen zegoela talde bat ezangarriki gehiago agertzen zana eta gero zeudela funtzio batzuk. Ez deguna, baina ikusten deguna da azkenean ez dela bakterio bakarra eragiten duna, komunitatearen konposizioa dela azkenean funtzio hori eragiten duna. Baina, hor pausu ezberdinak egon daitezkela. Zuk aipatu duzun bezala, lehenengoa izan daiteke dieta konplexuago bat ematea. Porque animali batzuetan ikusten da hor badagoela, eta guk badakigu analisi molekularrek ere zehaztasun bat oso maila basuan dauden bakterio horiek identifikatzeko dietarekin gertatzen den bezala ez, oso zaila dela. Orduan, agian hor daude, behar dutena da horien kopurua handitzea, ez? Eta posterren batean ere bada hori, ez? Aidianak onuragarriak izan daitezken bakterio horiek hor daudenak, baina horiek egitea. Eta suplementoen bitartez, dieta bera aldatuz, agian lortu daiteke hori igotzea. Eta bestela, prozesu askotan nahi dira, esteetako mikrobiomaren transplante horiek planteatzen baita ere, egin askatu aurretik izan dezakeen eragina. Egia da, badaudela ikerketa batzuk, behin guk kasu honetan ez genuen ikertu, baina animaliak naturan askatzean, pare bat izango dira, baina naturan askatzen dianean, denborarekin lortzen dutela, esteetako mikrobioma hori naturan dagoenaren antzekoa izatea. Zer gertatzen da, prozesu hori, agian luzea izan da, ez dakigula prozesu horrek zema denbora eramaten duen, eta benetan bidean zenbat galtzen dian. Eta orduan agian prozesu hori azkartu baldin badezakegu laborategian o aztegietan, bazuk esan bezala suplementoak emanez edo behintzat bakterio horien hazkuntza handituz, agian herbi horien edo animali horien zarkuntza hori hobetu daiteke. Este galderarik, mesedez? Kaixo, Ostaizka, oso pozgarria da zu hemen ikustea, eta egia esan hitzaldia ere zoragarria iruditu zait. Eta nik pixka bat nire arlora pixka ekarriz, jarri dituzun animalien argazkietan azpi estimatuta ikusi ditut ungulatuak edo hausnarkariak. Zerbaitengatik, arrazoi bereziren batengatik? Ez. Lan egiten degunean askotan animalia harrapatzen saiatzen geha. Eta animalitik zuzenean laginak hartzen. Beraz, olako batzutan badaude animalia talde batzuk, behaien biologia dela eta ez ditugu nahi lurretik hartu, mikroorganismoen komunitatea oso azkar aldatzen zaigulako lurrean dauden laginak lurretik jasotzen ditugunean. Beraz, hasi geha alde hortatik. Baina bai esango detena da, horrei lotuta, ebitatzen ditugun edo saiesten ditugun animaliak orain, naiz eta pena handiz, xagusarrak eta txoriak direla. Beraien digestio sistemaren bitartez ikusi dugu oso zaila dela teknologia hau erabiltzea animalia hauekin. Baina ungulatuen kasuan ez da kasua. Eta orain pixkat galdera metodologikoa. Ni hasi naiz pixkat mikrobioma aztertzen, baina mikrobiota hori lurtzorukoa. Eta batez ere landarekin, errizosferarekin dauzkaten elkarrekintza horietan. Orduan, guk jasotzen dugun lurtzoru lagin guztitik, benetan laborategira zer iristen den, zer erauzten den, eta erauzketa horretatik atertzen den lagina horrekin, pentsatzen dut esteekin gauza bera gertatuko dela. Orduan, esteetatik laginak hartzen dituzuenean, nola
lagintzen duzu, esan nahi dut, ze estearen zati desberdinetan, pentsatzen dut funtzio desberdina betetzen dira, orduan, nik imaginatzen dut, mikrobioak ere, banaketa espazial bat dutela esteetan zehar, orduan, laginketa horrek ze arazo metodologiko jartzen dizkizueten, eta gero, baia frogarik egin duzuen, behin lagin hori hartuta, dene erauzita eta, lagin desberdinak hartuta sekuentziatu eta sekuentzia horietatik ateratzen dituzuen komunitateen konposizio horretan. Ez presentzia bakarrik, ugaritasuna baita ere, ze hori beste kontu bada, eta horrek ere zailtasun dauka gaitasun funtzionalarekin lotzeko. Pasa dezakegu astebete hontaz hitz egiten. Mikrobiomaren ikerketa oso, naiz eta urte asko eramaten duen, teknologia aldetikan azken urteetan garatu izan den gauza bada, eta batez ere, 16S-aren azterketan nahiko aurreratu dago, baina ikerketa pila bat dago da, laginketa berak, laborategiak, bioinformatikoki, denak nola eragiten duen. Gero pasako izu, daukagu ikerketa bat baita ere, irudia oso benetan esangarria da horri oso bat zenbaki pila batekin eta prozesu guztian alborapenak zenbat alborapen sartu ditzakezun prozesu guztian, ez? Eta egia da, momentu ontara iritsi aurretikan lan asko egin degula, ahalik eta gehiena bintzat, aipatu dugun modu estandarizatu hori definitzerako orduan. Gazten zeanean, errez definitu dezakezu gauza estandarizatu bat, baina handikan urte betera ez badizu balio, ez zabiltza ondo, ez? Orduan, lan asko egin dugu teknologia hori eta metodologia hori garatzerako orduan. Hainbat gauza zeuden, baina hasteko esteetako mikrobioma guk gorotzetatik ikertzen dugu. Zezan nahi du, bestela animaliak hilin behar ditugu, eta saiatzen geha animaliak esiltzen. Eta nola nahikoa oraindik ezagutzeko badagon, gorotzetatik hasten geha. Gorotzak badakigu ez direla representagarri esteetako mikrobioma osoarena, baino kolonaren edo kolonaren errepresentagarria izan daiteke, eta badakigu animalien kasuan garrantzi handiena edo bakterioen komunitate handiena bertan dagoela. Beraz, saiatzen geana da beti animalia hilgabe lagin horiek jasotzen. Ekoizpeneko animaliekin lan egiten dugunean, normalean animalia hauek gero hil egin behar dituzte, eta beraz, orduan bai, eta zuk esan duzun bezala, mikrobioma ezberdina da esan. Gure kasuan, eta beste bat, laginketa egiteakoan, gorotza jasotzen dugunean ere, elefante baten gorotza edo xagusar baten gorotza, guztiz ezberdina da, ez? Bueno, egin duguna da azkenian jarri genuen kopuru jakin bat hartzeko. Jakin da, batzutan nahi gehala gorotzan dagoen mikrobioma guztia karakterizatzen eta beste batzuetan ez. Hori egiten duguna da iniziatiba honetarako. Badaude gero proiektu jakin batzuk, adibidez elefantearen mikrobioma ezagutu nahiko bagenun edo galdera zehatz bat aztertu nahiko bagenun, orduan gorotza bertan hainbat lagin hartu daitezke, diseinua bera moldatu dezakegu galderaren arabera eta animalia sistema edo aztertzen nahi gean sistemaren arabera. Orduan, alde hortatikan flexibilitate bat daukagu, naiz eta IHI-ko iniziatiba horretarako dana modu berdina egiten da kopuru berdina, jakin da, alborapen batzuk eukiko ditugula. Lagin hauek beti buffer batean gordetzen dira, estabilizatzeko, porque nik esan dut nola dieten analizitikan pasan nintzen mikrobiomara, hor ere diru eta denbora asko galdu nun, izan ere nik DNA laginak jasotzen ditulako freskoak, eta edo bestela etanoletan, eta gero analisi molekularretarako ez zuten balio, horiek. DNA edo gorotza? Gorotza, barkatu. Gorotza bera, gordetzen genuen freskoan, edo bestela, eta gero, klaro, komunidadea biziri dago. Gorotzan daukazun komunidadea naiz eta zuk pote batean jarri, eta gaine inguru aldatu indiozu. Eta beraz, guztiz aldatzen da, guztiz alboratzen da daukasun komunidade hori. Orduan bai, erabaki genula buffer bat erabiltzea eta modu estandarizatuan egiteko bufferra erabiltzea, porque batzuk laborategitik oso urre hartu dezkakezu, baina beste batzuk Afrikan. Orduan jarri ditugu olako pausu batzuk ahalbidetzen dutenak, dena ahalik eta modu estandarizatu batean egin da, naiz eta badazkigun alborapen batzuk euki ditzazkigula hoien barruan.
Eta teknikoki eta ere gauza bera egiten dugu. Saiatu danak modu berdinean konparagarritasun hori irabazteko. Badakigu ez gehala, denborarekin hobetuko dugu eta sortuko dira metodoak, bai bioinformatikoki, bai laborategian hori hobeto egiteko. Gainera badauzkagu lankide batzuk, dira pilula batzuk sortzen, tragatzen dutenak eta juten dana lagina hartzen estearen, baina garapen prozesu batean dago horire eta orain arte tigreekin lanian egon dira, ez dira animali txikiagotara ez dira iritsi, ez? Orduan, badator teknologia atzetik eta nik uste dut gero eta fintasun handiagoa lortuko degula, baina nire ustez nik emango nuken gomendio bakarra da egiten dezun hori aurrez pentsatu eta segi horrekin. Ez hasi, oain igual probatuko ez. Egin behar dituzun proba guztiak lehenago egin, bai literaturai begiratu informazio asko dagoelako, baina gero zuk behar badezu proba zehatz batzuk egitea, zuk zeuek egin, eta behin erabaki dezunean, horrekin aurrera zoaz. Aldatzen hastezen momentuan ja kontrola guztiz galtzen. Eskerrik asko. Beste galderaren bat? Bueno, ez bada horrela, berriz ere txalo zaparra bat emango dugu. Eskerrik asko.